Mikel Urkola Leizegi naiz, jubilatua, garai batean unibertsitatean irakasle lanetan ibilia, soziologian, psikologian eta psikosoziologia arlotan, baino jubilatuta gero, banu, nire kutizi bat, hain zuzen, toponimia, euskal toponimia, Euskal Herritik kanpo aztertzea eta zergatik horren aztarna batzuk nire Andriaren herrian aurkitu dituelako. Eta hortik abia puntu hartuta lan horretan jardunez, azkeneko 8-10 urteotan edo. Atxizkiaren agerpen goiztiarrari buruz, itxegitea eskatzen didazue. Noiztikan dagoen, ez dakigu, baina orain arte eman digun agerpen zaharrena, hain zuzen, Beneman izan da, alemaniar bat. Euskeraz ez dakien hizkuntzalari bat. Eta hain zuzen Benemanek esaten du Europa erdialdeko hidronimia Europa zaharrekoa hori ez dela indoeuroparra orain arte uste izan den, eta hori ere axioma bihurtu da, denen iritzia bihurtu da, baizik hori Kragen hidronimoetan azaltzen dena aurre indoeuroparra dala, eta berak deitu zion aurre indoeuropar pre-indoeuropeo baskoniko. Eta berak eman dizkigu, orain arte, atxizkiari buruz dauzkagun aztarna zaharrenak. Geroztikoak, esango dugu, Kristo aurretikoak, segia, Kristo aurreko izena da, Segovia ere bai, hor badago txampon bat, Segovia izenez, gaur bezala, idatzita, eta Segoviako museoan gordetzen da txampon hori, eta hor Segovia azaltzen da. Eta berdin segisa eta sekaiza ere Kristoren aurretikoa dira. Arazoa da interpretazioa, baldin eta Segovia eta segia eta sekaiza eta guzti horiek zeltikoa bezala interpretatzen baldin badira, orduan jai digu. Baina hain zuzen, segi hori zeltiartzat jotzen dituztenak, badute euskerazko interpretazio nabarmena. Jendeak ez dakiena, nimintzat ez nekien, eta ez dit inortxo ere aurkitu orain arte segi behiaren sinonimoa dela ezagutzen zuenik. Denak harrituta gelditzen dira, baina hori ez da nik asmatutakoa, baizik hiztegietan, bai askoren hiztegian, bai Retana, bai Plaza Mujikaren hiztegian, garbi azaltzen dute segi behia esan nahi duela. Orduan, hori ez baldin badakizu, toponimo guzti horiek, zeltiartzat joko dituzu eta alaxe gertatu da. Orduan, ez dago jakiteko moldurik, horien atxizkia aurre indoeuroparra dela, Benemanek esan zuen bezala. Eta beste pista bat, Luis Silgoren Iberieran ere, berak esaten du atxizkia azaltzen dela, baina berak itzulpena egiteko garaian esaten du de significado desconocido. Baina pista bat ematen du, eta aipatzen du horretarako Belazaren testigantza. Non testigantza
Belaza jaunak esaten du agian Iberierako atzizki horrek hori batez ere toponimian azaltzen dela. Beraz, hori pista bada. Eta hain zuzen, Belazak ematen duen pista hori Mitxelenak esan zuenarekin elkarrekin oso ondo lotzen da. Eta hori ez da bakarrik datu historikoa, baizik gaurko toponimioan ondarroa eta hainbeste ibarra eta ez dira bukatzen ibar edo ondarro edo egi baizik izango da egia, Donostiako auzoa, izango da ondarroa, izango da ibarra baita eta apellidoetan ere berdin. Behin bakarrik ezautu dut bat, mendi abizena zuena mendia, bai, eta ibarra berdini, eta larrea bat ezautu dut larre, abizena zuena, baina beste guztiak dira larrea. Eta ibar bat, bazeuen bat, Jose Manuel Ibar, baina beste apelidu guztiak dira ibarra. Beraz, duela 2000 urte toponimoetan azaltzen bada, gaur gertatzen denarekin bat dator.